Proiektua berez hasi zen pasaden ikasturtean Eusko Jaurlaritzak antolatutako gaztireki proiektuakin, lehiaketakin, eta hor gure ikasleek sortutako ideia hortatik, Euskal Beka deitutako ideia hortatik, Sargoi plataforma hau sortu da, eta momentu honetan hortan gaude, Sargoi proiektu honetan, printzipioz, baloretan oinarritutako sare sozial bada, non gure irakaskuntza elkarte ezberdinekin eta ikastetxe ezberdinekin helburua litzatekeena proiektu ezberdinak martxan jartzea. Orain taldeka gara lanean eta sortu den proiektuetako bat izan da Txernobileko umei laguntzea. Pero nosotros entendemos que es mucho esfuerzo traer niños de Chernobyl al País Vasco. Entonces hemos pensado recoger la ropa que no necesitas y dárselas a ellos. Sargoien kreatu dugu proiektu bat, izena erregabe asko zaude dela eta jendea ezain beste erretzeko pentsatuta dago proiektu hori. Gero ere kontsumoa jaisteko erretzen gainera galtzezu dirua gaixo jartzeko. Sargoi gives you the opportunity to meet different people and also to more about yourself. Sargoi is a project that comes from the Humans Network, which is a social movement created in Bilbao, who connects people and organizations who wants to humanize the world.